Agintaldiaren 2 urte eta erdi bete diren honetan, errebisioa egitea tokatzen da, eta azpimarratuko nukeen lehenengo neurrietakoa da, APOaren tramitazioan asko aurreratu dugula. Izan ere, behin-behineko onarpena egina daukagu, eta honek esan nahi du tramitazioa azken fasean sartu dela. Orain gelditzen zaiguna da, gainontzeko administrazioek aldeko txostena egitea eta horiek jasotakoan behin betiko onarpena eman eta eraikitzen hastea. Azpimarratu nahiko nukeen bigarren proiektua edo ekimena da hiri autobusarena, izan ere kontratua sinatuta daukagoia eta espero dugu hilabete honen bukaeran gure kaleetan barna ikustea martxa. Gobernu honek oso argi eduki du beti bertako merkataritza estrategikoa dela, izan ere bidetza jartzen dialako gure kale eta auzoei, eta hortan ere aurrera pausu nabarmena egin dugu, izan ere bai diagnostikoa eta baita merkataritza biziberritzeko plana ere onartu berri ditugu. Orain geratzen zaiguna da, bertan jasotako ekintza horiek desplegatzen hastea eta horretarako aurrekontuan dirua txertatu dugu. Iharduera ekonomikoekin ari garela, aipatzekoa ere bai, terrazen ordenantzaren onarpena hortxe daukagula, urtarrileko udalbatzara eraman nahi dugu. Esan beharra dago, ez dela lan erreza izan ere, eragile ezberdinak eta elkarte ezberdinekin elkartu behar izan gera, eta, samurrera izan ez den arren, hortxe daukagu hori ere, neurri hori prest. Beste lan ildo estrategiko bat izan da auzoen bizi berritzea, eta hemen barruan azpimarratu nahiko nuke Mendelu auzorako egin den lana, izan ere, bertako bulegoa edo Opengela bezala ezagutzen dugun bulegoa martxan dago jadanik, eraikinari azken ukituak gelditzen zaizkio, aszensorea, eta hauxe egiterakoan, auzotar guztiak eta herritar guztiak gonbidatuko ditugu, berau ezagutzeko. Agintaldi planaren exekuzio maila ikusten dugun bezala altua izaten ari da, baina horrek ez du esan nahi eskuartean ez ditugunik erronkarik. Eta 2026 hortan estrategikoa izango da. Aipatzekotan daukagu aparkalekuen proiektua, hasita daukaguna, baina 2026an herritar guztiekin batera landu beharko duguna, edo Pasaiakaleko berri bitatzea.